Marko, gaur itsasora joango gara. Bai, esnatu mutilak, Amedio. Egon geldi. Zaude! Beste alegintxo bat, Marko! Saiatu, eutxi! Gogorrako oso handia da, harrapatu dugu. Tonio, non gaude, ze ari zara esaten. Begira zelako arraina. Lo zeunden! Amedio urre koloreko arrain bat zen, onelako handia. Altxa, gaur itsasora joan behar dugu gogoratzen. Egia, eta papo bazkalduko dugu. Egun ona, Medio, ondartzara joango zara gurekin. Marko, Tonio, jaiki berandutu baino lehen. Bai, Orain aita! zaita. Ferdinando! Begira, hilaran jartzera doaz. Ferdinando! Ea, guazen. Bai, Katerina, Ferdinando ikusi duzu? Ixo umeak! Ez dut ikusi. baietz! Begira ze saltoak! Ferdinando! Hemen dago. Bazen garaia. Ea, guazen ba Elizara. Umeok? Jarri hilaran, azkar. Bai, ama! Nina! Ai, Guazen. denbora zen ezkinela irurok elkarrekin irteten, Bai, Tonio gutxitan etortzen da, eta igandean are gutxiagotan. Oroitzen amarekin ondartzara joan ginen azkeneko aldiaz. Euria barra hasi zuen eta babesera joan behar izan genuen. Bai, zuketzen nuen babestu nahi. Esan zenuen itsasoan gehiago bustiko ginela. Bai, oroitzen naiz. Kontxo, gorbata horrekin dotore zaude, Marko. Orduan ardezaket niretzat? Konforme, Amedio ondo zeintzearen alde. Ondo zaintzen dut, oso lagun onak gara, ez da, Amedio? Trenbide eskolara joan zinenean ez dakizu nolako aspertu eman zigun hasieran. Zuk ama Argentinara joan zenean bezala. Zuere egun osoan mainaka, Amedio, nire anaiatxoa bezala. Ez esan hori! Eta zu zer, Amedio erosi zenuenean, esaten zenuen Argentinaldean jaioa zela, ama zegoen lekutik hurbil. Ama balitz bezala lastantzen zenuen, ondoroitzen naiz. Jipoi bila, ala? Nik enuen mainarik egiten. Haserretzea nahi duzu? Erantzun! Ez, oize beldurra. Oroin ikusiko duzu! Ongi, amore ematen dut. Ez duzu ies egingo! Amore eman dut. Alferrik da! Ordainduko didazu hau! Ni bizkorragoa naiz. Oroituko zara nitaz! Enauzu harrapatuko. No, etxi dut, barkaidazu. Zuk irabazi duzu. Agindu ez didazula berriro esango! Ez dizut berriro esango, aginduta. Inoiz ez, sekula ez? Inoiz ez, sekula ez. Tira, abiatzeko ordua da. Guazen! Hau gizon indartsua, hau! Itxaron! Ene ikaratuta nago.
Oso txintxo portatu zara, Amedio. Aizu, jainkoa guztiz ahaltsua da. Jakina ba, Ziur zaude? hori sinetxi beharra dut. Ama Argentinara joan zen, eta jainkoari ura zaintzeko eskatzen diote egunero. Ez dakit nori besteri eskatu ama babesteko eta zaintzeko. Eta ez ama bakarrik, baita gu ere, ure itzultzeko irrika bizian gaudenok. Bai. Ez gauza hutsa naiz. Lana egin nahi nuke dirua irabazi eta amaren bila joateko. Egunon, Marko. Egunon. Une egokian aurkitu zaitut. Libre zaude niri laguntzeko? Zer? Igandean? Lan handia dugu, ontzia goiz iritsi data. Markoren anaia zara? Bai, Antonio Rossi. Gina Kristini, urte askoan. Aita? Gina Andrea da, ontzi konpainiakoa. Ea lagundu nahi diodan galdetu dit. Estimatzen dizut umearen ganako ardura. Koitaduak ama baino ez du buruan. Ontzi aldu orduko handa, gutunik iritsi ote den. Laguntzera etortzeko moduan dago, Rosi jauna. Geruxeago joango gara ondartzara. Ala bitartean lagunengana joango naiz, aspaldian ez ditut ikusita. Aita, utziko didazu? Aupa! Oso atsegina jauna. Ea zatoz etorri, Amedio. Eskerrik asko, aita. Bizkorri biliko naiz, itxaron etxean! Agur! Gutun hauek Indiatik datoz. Eren egun iritsi ziren. Ontzia atzeratu egin zen ekaitzaren erruz, beraz gaur bertan banatu behar ditugu. Ikustagun, Festini jauna Goiko auzoan bizi da, hemen. Markesani jaunaren etxea hemen dago, eta Korbete jauna eta Montaldo jauna hiriko alde honetan bizi dira. Hementxe. Oh, hiria alderik alde zeharkatu beharko duzu. Hastia emango dizu? Bai horixe, denak banatuko ditut. Ikusiko duzu? Baina ondartzara joan nahi zenuten gaur. Bizkor bukatuko dut. Ederki. Ez aztu gero agiria sinaraztea. Ez, gero arte. Hau ote da Festini jaunaren etxea. Zer nahi duzu, mutiko? Zera, ontzi konpainiak bidali nau gutun honekin. Ederki. Mil esker ekartzeagatik. Ai, agiria! Eman diot gutuna Festini jaunari. Irakurtzen ari da. Beste zerbait nahi zenuen, mutiko? Jauna, agiria sinatu behar duzu. Gutunarekin batera eman dizut. Agiria sinatu? Ondo da. Zaude, itxaron. Ai, bizkor, mesedez, ezingo gara ondartzara joan bestela. Ai... Barkatu itxaron araztea. Hemen duzu agiria. Eskerrik asko, jauna. Agur? Lucia! Egunon, Marko. Nire lorategian jolastera etortzeko esan izun atzo. Ahaztu egin zaizu? Zure lorategia da hori? Bai, hau dena. Ze polita, zoragarria da. Teilatuan dago. Bai. Aitak agindu zuen egiteko. Inoiz ikusi gabe zeunden honelako lorategirik? Etorri, freskagarria daukat. Ezin dut, zein dauzkat? Marko!
Marko! Agur, Lutxia, aio? Markesani jauna hemen bizi da? Bosgarrenean. Mil esker. Jo, bi gutun falta zaizkit oraindik. Zein ote da Korbete jaunaren etxea? Barkatu, Korbete jauna hemen inguruan bizi da? Bai, hor kale barreneko fideo lantegian. Kale barrenean, mil esker agur. Ez dago inor? Kaixo? Ez al dago inor? Hauxe behar nuen orain. Baina ez al dago inor? Jope, ze azkar joan den denbora. Zertan zabiltza hemen? Zer nahi duzu? Ez dut ezer egin, gutun bat ekarri dizut. Gutun bat? Ha, Agiri hori sinatzeko da. Badakizu non bizi den Montaldo jauna? Hemendik hurbil bizi dela esan didate. Montaldo? Bai. Montaldo jauna, gutun bat dakar tontzi konpainiaren partetik. Ea, eman gutun hori. Eskerrik asko. Sinatu agiria mesedez. Ara, nire Arreba Mariaren gutuna, begira! Bai? Ea, ekarri. Agiria, jauna. Tira, sartu eta bazkaldu gurekin, mutiko. Ez dizut tripa hutsik joaten utziko, bide luzea egin duzu onaino. Ez, presaka nabil, agiria mesedez. Tira, sartzaitez. Agiria, jauna, presa dut. Oh, nahi duzun bezala. Ordu bat aio du honezkero, ezingo gara hondartzera joan. Nora doa Marko? Marko? Marko, nekatuta zatoz, oso harin bukatu duzu. Hemen dituzu agiriak, Gina Andrea. Posta guztia banatuta zuri esker. Tori, zure soldata gaurko lanagatik. Mil esker, Gina Andrea. Zaude! Zure anaia etorri da. Esan dit ondartzan zain egongo direla esateko zuri. Banoa, korrika! Bai, tira, zoaz azkar. Esan du amarekin joan oizineten txokoan egongo direla. Au, pala, ezkinela joango uste nuen. Ondo ibili, Marko. Bihar arte. Marko berandu dator. Bidean izango da. Bere lan egiteko tema hori amagatik da. Nik gogoan dut uneoro, pentsa Markok, albalu itsasoa igerian zeharkatuko luke ama ikusteko. Ni ere sufritzen nago. Baina haren laguntza behar dut aurrera jarraitzeko. Lortu beharra daukagu nola edo ala. Bai, jeita, badakit. Bizitza latza da jende txiroarentzat. Gero eta zailagoa da lana aurkitzea. Batipat, gaztea ez pasara.
Ulertzen dut, aita, eta Markok ere ulertzen du txikia izan arren. Lan egin nahi du amari laguntzeko eta ezin diogu kontra egin. Oraindik oso umea da. Horixe bera esan zenuen ni lanean hasi nintzenean. Gainera ikas dezake lan egin arren. Tonio, gauza bat dabilkit buruan. Marko mediku izatea nahi nuke. Mediku? Ala jaina? Amets bat da agian, baina mediku ona izango litzateke eta bihotzonekoa. Ziur nago. Amets ederra da, aita. Benetan, Tonio? Dudarik ez? Eta egia bihurtzen bada garaipen handia izango da. Nire anaia mediku. Marko, zato zuretara, Marko. Ez duzu etorri nahi, semetxo? Tira, etorri. Zer gertatu zaizu? Bai, aurrera ausartori. Marko! Marko! Marko, hemen goian gaude. Banator! Barkatu berandutzea. Ze moduz lehen lan eguna? Hiri osoa zeharkatu dut. Toniok bazkari ederra prestatu du, ireki otarra. Goseak amorratzen nago. Ui, ze ona! Itxoin egin didazue. Lan egiten duenak du lehentasuna beti? Itzela. Hartu, zurrutada bat. Uretara! Orain zu, Tonio! Banator! Berandu da nonbait. Bai, egia. Eguzkia sartzen ari da. Igandea bizkor joan da. Ez dut ulertzen. Igandea gainerako egunak baino bizkorrago pasatzen da. Arrazoi duzu, ez da bidezkoa.
Baina bihar pozik lan egingo dugu gaurko egun hain atsegin hau gogoratzen. Noiz etorriko zara, berriro. Datorren astean mekanikako ikastaroa daukat. 2 aste barru etorriko naiz. Ongi. Itzuli lehen bailen. Ederki ibili gara elkarrekin, ama zertan ari ote da orain. Marko, amedio oparitu nahi dizut. Zer? Zu ni baino maiteago zaitu, izan ere. Eskerrik asko. Agur, Tonio! Agur aita! Ikusi arte, Marko! Agur! Amedio zurea ere bada! Agur! Agur! Amedio, berdin dio nirea edo Tonioren azaren, familiakoa zara dena dela. Beno, goazen etxera, Marko.